idazlei buruz, sortzailei buruz, kulturgilei buruz hitz egiten da modu orokor batean eta ez dakit batzen abstrakto edo urruneko podium batean bezala jartzen ditugu, eta honek egiten duena da gertutasun hori lortu eta bertatik bertara tratu humano batetik hori gerturatu sorkuntza hori ikasleen bizimodu arrundera. Eta horrelako ekimenek nik uste dut laguntzen dutela sormen hori lantzen. Guk ikaslei sortzaileak hurbiltzen badizkiegu, azkenean tresnak ematen dizkiegu eta horrela badaukate aukera euskararekin jolasteko eta sortzen hasteko, ez? Nire lana izaten da saiatzea irikitzen ditugunean lotxa horiek eta azten da geure barruko benetako ahotsa ateratzen eta etengabe ikusten da hori. Batzutan lotxaz, baina azten dira beren buruari ere aitortzen, bai ama, nik esaten una gustatzen zitzaidala, ordu zer esango nioke lehenengo baretzen. Egin du, gure kreatibitate eta guzti, askoz gehiago, lasaiago eta guzti botatzea, eta gainera modu divertigarri batean, pasa dugu ondo hori egiten, eta hori da egin guztien zaidan. Ni pertsonalki nahiago parte hartu, ze horrela gainera dinamikoak eta pasatzen dugu gure artean ere hobeto. Kultura eskolaren abantaila edo izan daiteke pixka bat osatzea, ze eskolan batzutan irakasle askok esaten diate muga bat sentitzen dutela, ze beraiek egitarau bat daukate. Orduan kanpotik, ni nau juten naiz, ni daukat askatasun gehiago lantzeko 2 orduz oso biziak, oso intentsuak, baina atera naiteke pixka bat hortatik. Bere buruari entzuteko belarriak garatzen lagundu. Eta ez dago beste misteriorik, da bere hasiko litzateke gaur bertan atera dira horrelako batzuk, azten dira ateratzen lotxaz, nik igual ingo nuke, eta konturatzen dira hauskatu orduko irreparra, egia da. Eskerrik asko, goxada bat izan da.